aipatu dugu, gutu nahu, ezta? E, azken orduan, ba, ba, Kataluniatik, Madrilera bidari dutena edo, eta guzti ontaz, eta gainerako kontu ez ere, irutza bat egizu gainera, idoia mendia zain daukat, bera, egun on idoia. Zer moduz? Osondo. Bueno, aspaldiko, ze gura pasata, Bai, bueno, ustailan egon nintzen, horain <laughs> non geratu zen, ez da? Egia da, gauza pasatu dira. Zer gauza pasatu diren, eta bai. ze gauza pasatzen ari diren. Bai. Benetan, azea, biada dara magun, ez dakite, hau osasunaren onona den, edo guzti ero zeraterako den. Nola ikusten duzu? E, Gertatzen ari den guzti hau osorik e, e, eta politikaren ikuspegi horretik, e, nola ikusten duzu? E, a, nola bidea eramago gaitun, portu nola eramago gaitun bidea, ala zer? Nik uste dut urriaren bata ez gaitula inora eramango, baina sozialistok beti e, egon gara eskatzen el, elkarrizketa politikoa, ez? Horrez egaitik bimia eta garren urtean baita ere egin genuen Granada dokumentoa, ez? Hain zuzen ere, esateko problema lurraldeko antolamenduan problema bat zegoela, Kataluniarekin baita ere problema bat zegoela, oso argi geratu zen gainera nola alderdi popularra kanpaina bat egin zuen Espainia osoan izenpeak eskatzen eta gero ausitegi konstituzionala eramaten... E estatutoa. estatutoa esmoura, eta handik gaur arte, ba, hainbat gauza pasatu dira, baina falta dena, falta izan dena, eh, denbora guztian izan da politika, ez? Elkarrizketa politikoa, ba, bueno, Katalunia eta Espainiako gobernuaren artean, alderdi politikoaren artean, ez guk behin eta berriz, baita ere, le, pasadan legealdian, alderdi sozialista, Espainiako kongresuan, eskatu zuen legezbesteko proposamen baten bitartez martxan ipintzea eh, batzorde konstituzionalaren erreforma, bueno, ba, bastertzeko, ja, elkarrizketa bat hasteko alderdi politikoen artean, eta eurak ezetz eh, boskatu zuten, ez? Orain honetan, naiz eta oso momentu tentzo politikoki izan, ba, bueno, agian alderdi popularra baiets esan dio eh, Pedro Sánchez-i, batxorde hori martxan ipintzeko, behintzat, ba, bueno, azteko egiten erreforma horri buruz, ez? Zeazkenean, ez dakize pasatuko den urriaren batean, ez? Nik espero dut erreferenduna kontsulta ilegal hau ez ez egitea, baina bai urriaren bian elkarrizketa politikoa astea, ez? Nik uste dut hori falta dana, zeazkenean, Kataluniako iritarrek jarraituko dute urriaren bian problemekin, E, behar dute zerbitzu publiko hon batzuk, e, rekorteak ez izatea zerbitzu publikoetan, ekonomia suspertzea, etorkizunera begira, danamate denbora gehiegi hor bueltaka, ez? Eztabaida berdinetan eta ez dira konturatzen hainbat gauza pasatzen ari direla mundu osoan eta trena galduko dute, ez, orduan nik uste dut hortan zentratu behar gara, ez? Irten bideetan eta hortaz, ba, bueno, elkarrizketa politikoa funtzeskoa da. Gauzak eh, dauden daudenean, aski, aski gaiztututa daudela esan e, esan liteke, ez da, zail eta gaizto. E, gaur gaueko azken orduko albistea bihurtu zaigoen justu ere gutu nau, eskuan dauka gutu nau, ez gortu gaukerarik izan dut zune doen baiten, baina bintzat beste beste eta, eta hau eh, Karra Zapurren Puzde Montek, Karma eta alako lauk eh, gutu da, eta Mariano Rajo hiri bidalia eta erregeari bidalia. Eta, bueno, ba, bertan beste, beste beste, histori txiki bat egiten da, baina ja, asteko eta baina da, Arazo politikoak demokrazietan ba politikaren bidez, proposamen politikoekin eh, konpontzen direla. Hori da, lehenengo axioma. Eta nik ezakit hemen hori, hor, horrela esan da, e, e, bueno, ba, eta bueno, eta beharik diote, evidentea da, edo argi dago, e, konflikto politiko bat, e, gatazka politiko bat dagoela Katalunia eta Espainiaren artean. Bueno, hori horrela esan da, azteko eta behin. Bueno, nik esango e, duke, independentisten eta Espainiako gobernuaren artean. Ez baina egia da, e, hor dagoela, eta esan dudan moduan lehen, falta egindana urte guzti hauetan izan dela elkarrizketa politikoa, ez? Politikoak ez dugu problemarik sortu behar. Guztiz kontrakoa, irten bideak ipini behar ditugu beti mai gainean. Azkenean, zuk negoziak eta politiko baten aurrean zaudenean, inoiz, joten bazara negoziak eta hortara e, pentsatzen irabaziko duzula, txartosoaz, ez? Zuk hor, ipini behar zara, bestearen ikuspuntuan, aman komunean daukasuna ipini behar lehenengo mai maiganean, topaguneak bilatzeko, lana konfiantza baita ere e, sortzeko alderdien artean, hori da egin behar dana, eta justu hori da falta izan dana. Ez? Eta falta izan bueno, denean, batek edo bestek erru gehiago gutxiago daukate, ze hemen egiten den historian diote, paktu fiskal baterako alegina ere egin zela, bueno, estatutuarekin gratu zen guztiaren historia egiten dute, paktu fiskalerako alegin bat egin zela, e, bilpulantea izago egin zene referendum baterako alegina egin zela, komo hubiera sido deseable akordatutako referenduma, eta diote beti no izan dela, ez ezkoa izan dela bai, bueno, haso dutena. Ordo? Baina, ez kontua azizan 2006-an, ez, uh -huh. e, sententziarekin, bueno, 2008-an sententziarekin eta errekurtsoaren errekurtsoarekin lehenengo, hainbat gauza egin dira txarto alde bietatik. Orduan, egin behar dana da, etorkizunera begira, ez, agrabio zerrenda bat, ze agrabio zerrenda batekin zara inora joaten, ez, nik uste dut, hemen e, bilatu behar, behar direla, ez. Eta hortan, e, esforzu guztiak ipini behar ditugu, ba, urriaren bian, mai hori martxan ipintzeko eta azteko, eh, ba, bueno, elkarrizketa falta dena, eh, martxan ipintzeko. Bueno, zu, legelaria zara eta beraz e, IA eh ze Kataluniain e, bad argumentu da ta aspaidente zerreskontan entzundu da hori Junkerazi zientzunen horrekoan e, justu ere hori esaten eta hemen idaztentan berezik jasoa dago e, Espainiako kode penaldean e, inundik inora ez dagoela inon jasoa erreferendum bat deitzea delitu e, denik Eta no, aite, hori da beste argumentuetako bat, e, ba, ben gutu honetan ere aipatzen dutena eta horren ari da hain justu ere Espainiak hasi duen errepresioaz eta e, Bueno, baina danok, da. danok ikusi dugu zer jaso zen eh, Kataluniako legebiltzarrean nola eh, inposatu zen, nola oposizioko taldeak ignoratutak izan ziren. Nik uste dut e, eh, ez dara matela. Baina baina delitua, delitua no. tartean. Nik uste dut hemen, ez bada... da ez da izan behar juridikoa, izan behar da politikoa. Bueno, es. Eta nik uste dut, ben, ben ja, <coughs> Dauden, perenean, dauden bide eta, bidean eh, Kataluniako independentistak ez doazte inora. Gainera ipini dute erri oso bat kupen eskuetan. Eta hori nik uste dut ardura gabe bat dela ez. Kup ez du betetzen eh, legea. Gainera, deitzen du ez betetzera, eh, arro dago eh, argudi horrekin, eta nik uste dut ez dira la, konfiantza talde bat, ez? Nik uste dut nola, nik eh, ez dut ikusten Katalunia independiente batean kupen eskuetan egotea eta lasaitasun bizitzea herri horretan, ez? Nik uste dut, hemen Euskadien adibidez, beste bide bat hasi e, dugu, ez? Eta daukagu. Nik uste dut alderdi oso ezberdin bi, alderdi jeltzalea eta alderdi sozialista ados ipini ginen iraganean, orain dela hilabete batzu, biok batera, e, ba bueno, erronkak aurre egiteko eta eskuzabalekin eta eskua lusatzen gainontzeko alderdiei denok batera gure herriaren etorkizuna eraikitzeko, ez? Nik uste dut erronka oso nagusiak ditugu, ekonomiaren aldetik, enpleguaren aldetik, hainbat enpresa krisian daukagu. Hori da garrantzitsuena eta zuke hiritarren kezkak irakurtzen dituzunean inkestetan in in hori nabaritzen da. Lehenengo postuetan agertzen da ekonomia egoera, ez? Eta orain badituak esaten dute ekonomia oso ondo doala, baina oraindik ez da nabaritzen familietan, ez? Eta soldatako oso dira ez dago lan agustien Naiz eta hemen Euskadin, ba, bueno, nik uste dut, lortuko dugu lagure elburua, ez? finkatu dugu, elburu argi bat, legealdi ontarako e, eh, desenplegua euneko amarrean hortik e, ibiltzea, nik uste dut lortuko dugula, baina ez da bakarrik zifretan e, eh, zifratu behar gure helburuak, ez? Baizik, baizik, eta baita ere nola gauden, nola dago, dauden gure familiaek, ez? Nola sentitzen duten ekonomiaren suspertze hori. E, gure gazteak aukerak izateka. Hori, hori da, e, ez da bai da garrantzitsuena, ez? Hori da, hori da hortaz hitz egin behar dugunaz, ez? Ze azkenean, zuk esan duzu, zenbat gauza pasatu dira pasadanudan, Ba, egia da, nola ziginen abuztua? Rajoiren agerraldi batekin, ez? Oso gogorra, eta gainera korrupzioari buruz, ez? Eta nola maitu dugu, eta nola epaia, maitu dugu. dugu. Atentadu jihadista batekin, eta e erronka independentista arekin, ez? Orduan, nik uste dut, zentratu behar direla gauzak baita ere, burrukatu behar da jihadismoaren aurka, nik uste dut legalidadea mantendu behar da, bilatu behar da eta, eta hasi egin behar da elkarrizketa politikoa Kataluniarekin eta ber, berriztzeko eh, gure konstituzioa, baina ez zindugu astu nik ardura arduradun politiko bezala, nirentzat garrantzitsuena da ekonomia suspertzea, aukerak izatea gazteentzat, enplegu honak duinak eta soldata duinak lortzea. Eta hortara, ez bakarrik Euskadin egin behar ditugu e, proposamen politikoak, baita ere Madrilen, Madrileko kongresuan, zazken finean, Eusko Legebiltzarrean gaudenok baita ere daukagu e, ordezkariek e, Madrilko Legebiltzarrean eta han aldugu gauza asko aldatu ez. Mm -hmm. Alare, eta legelari zera neurrian ere galdutzei zut, ja, jakina jan gainera, atzo zuten nuen, e, Espainiako justiziaren idotik dago nolabait, e, bueno, ba, Espainiako gobernu diseinatu duen e, erantzuna esan dezagun, nola bait, ez? Katalunian egiten ari diren pausuen aurrean, bueno, ba, justizia bidetik, eta epaileen, eta fiskalen e, eskutik dator nola baita, e, ba, erantzuna, eta lehen ekimena. Eta atzo bertaren zuten nuen, bueno, kontu handia ez dut den euki behar, eta ez dut dagoen arrisku bat, non eta bumeran efektu bat gertzaliteken alegia gehiagizko eta okerreko erabilera fiskalen erabilera batek esatzaterako, ez dut dezaken azken batean bumeran efektu bat esortu, eta justiziaren gan sinisgarritasun falta gehiago eragin. Eta hori, ikusten duzun, nertzen duzun, ikusten duzun horrian, ba, ze, ba, nola antolatu den, nola baite, erantzuna. Bueno, Pedro Sánchez eskatu diona Rajoiri eh, beren bileretan da propulsionaltasuna erabiltzea eh, erantzunetan, ez? Eta nik uste dut gaur arte horrela izan da, ez? Orduan, bueno, guk eh, hortan e, uste dut Olako ilegaltasun bidetik doaztenak ba erantzuna da legalidadearen bidera eramatea eta hortara ba bakarrik daukazu justizia erabili. Ez daukazu beste beste, <coughs> gehiagizkerabilera bat gertatzea fiskalen aldetik bereziki. Bueno, hori ikusiko dugu, ez? Guk beti esan, eskatu dugu eh proporcionaltasuna eh bai. Pedro Sánchez egitzen zuen aurreko batean, alkateekin arazo berezi bate baduka zuela kogainera Katalunian, alderri sozialista behin berriro aurkitzen da nola baita, e, batzak egite berra da, e, dantza honetan e, gombidatu bezala enola gombar duen edo, baina erdi bide hortan alkateak tartean jarrera bat gorten eta rapatuta edo, eta Pedro Sánchez ek egitzen mezu bat onlaxe bidalizuen. Tenéis que saber que la razón está de vuestro lado. Porque cuando defendéis la legalidad, cuando defendéis el Estado de Derecho, lo que estáis haciendo es poner las instituciones públicas al servicio de todos los ciudadanos, no de una parte, sino del conjunto de ciudadanos, de izquierdas y de derechas. Bueno, Manuel beti ere eta berriz hasiera hortara itzuliz edo, legea edo eta elkarrizketa politikoa. Eta hemen e, dei bat egiten da berriz ere, ez da egite e, dei de berezi bat gutun honetan, e, gaur bidali duten gutun honetan, dei berezi bat e, elkarrizketarako, ba, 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 bueno, ba, ikusteko zer nola, zer nola egin dezaketen katalanek erreferendum bat edo eta dialogo ireki eta badintzari gabeko bat eskatzen dute, nola baita ezta. Tekin, azken dei de bat hoteden hau, ala ez, ikusiko dugun oski ezta, baina bainzat gaurko gunean. Eta ikusita atxokomikinean, tarragonan eh? ez dotuzte dei hori oso eh, serioa ba denik, ez? Baina egia da, egin behar dena da hori elkarrizketa politikoa martxan ipintzea. Yeah. <laughs> E, bueno, Euskal Herritik begiratuta gora berak ere izan dira, eta zuek, bueno, ba, baita Euskal Herritzaren sozio zarete gobernuan, ez da, eta, bueno, Euskal Herritzaleak, e, bueno, ba, prozesu honi nola baiteko, ba, eman eman dio, edo aurrekoan e, esan esan zuen, nola katal katalanen erabakiekin, ba, dozatu eta aina eskubidea badukatera katalunarrek e, ba, erabakitzeko, eta referenduma ba, egiteko, eta alberratik ez egite gobernu barruan, e, ez da behar dituzuen e, jarrerak, eta injusturatzo lendakari zuzendariak, bueno, ba, zehaztuagoak egin zituen, nola baite, referendumuek zituela behar moduko balia edo izango azimarratu zen hurri batean, baina bai, Kataluniarren elkarrizetarako borondatean e, sinistuz. Bueno, gara alderdi jeltzaren sozioak eusko jaularitzan, eta eusko jaularitza dauka gobernu programa bat alderdi bien artean sinatuta eta arkordi hori da betetzen ari dana, eta akordi horretan e, daude oso argi nola e, hemen euskadin bueno, nahi dugu egin gure bete beharrak e, autogobernuari buruz eta berrizteko gure estatutoa, gure ituna, euskal hiritarren artean eta gero Espainiako e, gorteetan. Orduan, nik e, lasa, oso lasainago, hau da, alderdi jeltzalea, beste alderdi ezberdin dat, bat da, Andoni Hortu Zarda bere presidentea, eta berak jakingo dau eta defendatzen du nahi duena, ez, noski. Eta nik oso lasainago ze guk gauden momentuan Eusko Jaurlaritza, Eusko Jaurlaritza ez da joango inoiz ilegalidadeko bide batetik, ez, eta hori oso argi dago gure akordioan, eta orresegaitik nik nik uste dut eh, lasaitasun mezu bat bidali behar dela eh, euskal hilitarrentzat ba hemen euskadin ez garala egongo kataluniako dauden moduan ez eta hmm, ez dago da hemen eh, angua eh, sortzeko edo eh, hemen akordatu dugu eh, deneta hau da estabaidatu da mm, gai askoen askori buruz eh, gure autogobernu ponentzian, eta ezberdinen arteko akordio bat egitea, gure autogobernua berrizteko, eta nik gurako nuke akordio horretan denok egotea, ez? Iruro eta emeretzian ez zeudenan, ez zeudenok, da, ba, beste erakundeen kanpotik, kanpoan zeudenak, ez? Ez zutelako sinisten gure erakundeetan, eta baita ere, e, ba, Espainiako eskuma ez zuen ere e, iruro boskatu gure estatutoa, ez? Eta gian batzutan, entzutean e, euren adierazpenak, ez, pentsatzen dut oraindik ez dutela sinisten asko gure gernikako estatutoan, ez? Bakarrik egon ginen, ba, e, e, eusko alderdi sozialista eta eusko alderdi jeltzalea, baina e, nik uste dut orain gonetan, nik uste dut daukagula erronka hori, ez? Eta gainera nik uste dut oso momentu berezia daukagula hemen euskadin, ez? Bakea daukagu, ez? Ez dago indarkeririk, askatasunan, askatasunean bizi gara, nik uste dut oso momentu berezia daukagula eta aukera historiko bat, ez? Orduan, bueno, nik uste dut esforzu politikoa egin barko genuke guztiok, hori bilatzeko ez, eta itun berritzeko gure ituna bastakit beste berrogei urterako, ez? Eta askunde ekonomikoa eta aukerak eta gure eskubide sozialak konkistatu ditugunak azkenengo amarkadetan finkatzeko gure estatutoan, ez? Bueno, nik usatzea... Bide, pasen, hori da bidea. Bakai aipatzen dira zuen ezkero, eta ja eguneko kontua da, baina eh, Arnaldo Tegiri, mi eta goita bat arte eh, eutsi diote bere inhabilitazio horretan edo, ezak ezer deritzozu? Bueno, hausitegiak horrela interpretatu bat dute, horrela izango da. Horrela da. Claro, ez dago gure eskuetan solaskide pasa emango dugu, zer beste hamar mila galdera badozkate ben, behan sí, espero duz solaskideik sartuko dituztela gainera, eta aproetxatu minutuak nahi duzuenetik. Egun hon, mendian, derea. Bai, bueno, nik e, egin dezun interpretazioaren inguruan, ba, nabardura batzuk egin inizkizuk ez e, bueno, egia da, bueno, hemen askotan ni intzat, e, beti izan du dela, arazoa politikoa dela, ez da, e, hartatzen den horrea, eta heldu e, e, in elduin behar zitza eta orain arte alderri popularren ipini dezu eh, fokoa, eh, ba, egia da, azkenengo urteetan, ba, urte gehienetan, ez, ba, behaiek egon direlako agintaldia, baino, eda alderri sozialistakin azizela pixkat, ere, eh, e, eh, diskarra hau pizten, ez eh, da, sozialistetik etorri bai ziren, eh, bueno, Kataluniako herritarrek erreferendun batean, eta onartu zuten estatuto baten, ba, bueno, ba, bueno, ba se, se, se dezen, se izoli, pasatzea, eta hau ez da, la, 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 mango, eta emango da, eta gana da, eta lehenengo zutea beraz itza ere nola bait zapatero jaunak emantzia hasierako hitz hori jan egin zuen eta horrek konfidantza galdu egiten da konfidantza berreskuratzearen e, tan ipini dezu fokoa eta egia da beharrezkoa da konfidantza berza baina horrek estu asko erresten konfidantza berreskuratzea ba zure e, ekintzek nolabait esateko, ba, konfidantza horren, edo, eri, bermegeierik ipintzen ez diotenean, ez da eta bueno, hori nabardu hori egin da esatzen bat, bueno, ba, Sozialistak e, konstituzio aldearen aldaketaren e, aldeko apustu egingo lukela, Eta da ez, hor e, lege, legekotasuna ematekotan olako eh, prozesu bati konstituzioa aldatu behar da. Konstituzioak dagoen enean egonda, ba, e, bueno, ba, ez du lako bide ematen, olako, ba, erreferendu egin nahi den erreferendu nahi, legeko, legeko izate. izatea. Eta lege eta zunean jokatu nahi bada, eta erreferendu hori egiten jarraitu nahi dutenen, e, bada, erakitzeko erabakitzeko eskubidearen alde daudenen nahiak, ez independentean iztena, bakarrik, erabakitzeko eskubidea kausatzaren alde daudenen nahiak, bide egiteko. Bueno, galdera da, noraino, ozein da legegaren aldaketa konkretua proposatzen duna eh, so, alderri sozialista. Konstituzioaren aldaketa konkretua bapestuko lukena. Ze. Eh? Zaten da, lege aldatu behar da, lege kotasuna egiteko, konstituzio aldatu behar da, lurralde baina oso generikoa da, noraino heltzeko presteko ngolitzateke aldaketa hortan, ba eskari hauek, nahi hauek, e, bide izan dezaten da, legezkoak izan ditazten bernatze. Bueno, lehenengo eta esan behar da, zuk eh, zinduzula e, eh, konstituzio aldatu lege organiko baten bidez, eta hori da, jasuzana, e, eh, Kataluniako estatutoarekin eta horrezegaitik batxorde konstituzionala aldatu zituen artikulo batzuk. Gero etorri izan alderdi popularra eta orduan bai, eh, nik uste dut, hankasartze oso ondia, ez? Ze, kendu zituzten artikulo batzuk eta artikulo oso berdinak daude e, beste estatuto batzuetan. Ez daki, Balentzia estatuto, estatutoan edo Andalusiako estatutoan, eta orduan, ba, bueno, hori, nik uste dut, mingarria dela Katalunako jendearen zat. Eta gure proposamena da, gure proposamena noski zabalduta, ba, gainontzeko alderdiekin ez da baitatzeko. Eta oso simplea da, hainbat bider, e, biderretan e, azaldu ditugu, azaldu dugu, gainera daukagu doku, pilo dokumentoak idatzita, bada finkatzea, e, ze da, zeintzuk dira estaduaren e, eskumenak eta zeintzuk izan behar dira estadu federalen e, eskumenak, esan patxeko, ikamikak gutxitzeko, ze azkenean, e, zuke jaurlaritza autonomiko batean basauz, e, galtzen dituzu, energia asko, ez da bai datzen, Espainiako gobernuarekin, gobernu zentralarekin, hainbat eta hainbat gauza, egunero, ez? E, eta, bueno, nik uste hori ez dela ona. Eta gainera, tresnak behar dira, ez? Kudeatzeko ikamika guzti, hori, eta noski, baita ere estatuaren borondatean nola sortzen den, nola kudeatzen den estatu komplejo batean eta bat, e, e, Europa komplejo batean ba deno, denok e, e, ba bueno posizio berbera lortzeko ba senaduaren erreforma baita ere behar da, ez? Orduan, guk zer esaten dugu? Estatutoaren erreforma egin alda gaurko konstituzioarekin? Bai, baina kontziente gara, izan behar gara, ba, murriz, murriz tuta izango dela, ez? Orduan, murrizketa hori, ba, gainditu nahi badugu, behar da konstituzioaren erreforma, hori argi dago, ez? Baina guk, ez dugu nahi eh, erreforma hori egin eh, independentistak eh, posteko eta ez dakite alaitzeko, da, benetan, eh, irtenbide bat bilatzeko, konbentzitu eta gaudelako ez delako ondo funtzionatzen gure estadu autonomikoa, eta hori hobeto kudeatzeko, eta gian baita ere aldiberean ba, er, lurralde historikoen e, hobetzeko Espainian, ez? Guk alde gaude, guk uste dugu batera indartsua garela, ez? Eta hortarako ba, ituna berritu egin behar da. Eta nik uste dut, Eh, ba, espazio komun horretan, Espainia deitzen dena, nik uste dut, hobe gaudela, denok hor barruan, eroso sentitu behar gara, eta gainera ondo funtzionatu behar du. Eta nik uste dut, normaltasun osoz, egiten den moduan, beste lurralde batzuetan, ba, reforma hori egin behar dugu, ez? Mm -hmm. Naiz eta alderdi batzuk historikoki esetxe zan, ez? Alderdi popularra adibidez, ciudadanos gero baita ere etorri da ez zaten, Bueno, ba, ia animatzen dugun guztiok reforma hori aurre egiteko. Bueno, eh, aurrera aurretik esango dizuet, eh, behar bada izan daiteken albiste baten aurrean egon gaitezkela, izan ere eh, hainbat zauritu gutxienez, ez, momentu, litezke Londresko metroan eh, lerketa bat izan da, orain eta, eta hori da, momentuan datorkigun albistea, minutu gutxiren buruan, ba, ba albistorren datu gehiago biltzen e, segatuko gara, eta segatzen ari gara, eta jakingo dugu. Mm -hmm. Ja, bueno, Roberto edo, Elena, edo zuenetik, bai. Bueno, Nei bueno, baldin duzu, ezkeni es que bide horretatik, ia, ia, galdera berbera. Bueno, ba, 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 Bat azkar, <laughs> demora horrela dut. Baina labur bilduz, ni galdera berbera egin e, nahi nizun, beraz ez dizut e, perri nire baina ala ere, e, idoia nik ez daukatoso garbi, pesoe osoak, osea, bere alderdi bezala ideia hori duzuen. Ni eh, Susana Diez entzuten, eh, diodan eh, bakoitzean irutzei zait beste galaxia badagoela eta Zuri Entzunda edo Pedro Santz Zientzun da, ez dakit hori benetan konponduta duzuen eman gara da, ez? Kealdorri oso anitza da, oso anitza gara, eta... Claro, baina hau oso, oso kontu importantea da. Zegero, claro, elkarrizketa negoziatzeko ez dakit zer, politika egiteko, eh, badaude zenbat eh, zera marra, edo hmm. ez marra, bide, bai, orazan da, bai. bueno, nolabait, bai. bide oso bidei... oso interesantea da te -te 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 -te. Zure, zure galdera eta garrantzitsua eta arrazoia duzu, ez? Nik uste dute gure balioa da... E, nor, nor garen, ez? Ze aktore politiko garrantzitsua garen eta denok batera eh, hainbat posizio politikoan posizio berbera izatea, ez? Bueno, hortarako egin zen Granadako dokumentoa. Ezen erreza, asko esaten dute oso orokorra dela, baina eske batzutan bat batzutan hori da, da de minimos, ez? Bai. Eh, hartara heltzeko bete asko e, eh, landu zituzten, ez? Eta nik uste dute orain ba, politikoan, azkenengo kongresuan euki dugun politikoan aprobatu dugu, Bueno, nazioaren e, ba, bueno, kontua, ez? Nik uste dut e, lurralde batzutan, Katalunian eta Euskadin, erabiltzen dugu normaltasun osoz e, alderdi sozialista eta PSCA, eta hori eraman da baita ere ponentzi politikoa pesora, ez? Eta hori da gure posizio politikoa, eta hori da defendatu duguna. Egia da, Susana egiten duela, batxutan beste e, e diskurtzoak, baina nik uste dut, Susana baita ere defendatzen duela Andalusia, ez? Eta nik uste dut baita ere nola bait, ba, bueno, interes, eh, interesak eh, defendatzen dutela oso duela oso zutzu, ez? baina ni komentzituta nago, Susana, aukera badago eh, reforma konstituzionala egiteko egongo dala, eh, ba, bueno, bere babesa ematen. Roberto, azken minutu hori. Ja, <laughs> bueno, balenino... Urrezko minutua. Txantzatxo bat egingo duiak ja, egorre egun txantzatxoa daukadan, baina e, eh, uste dut, ja, gu, gu, gaur guizan, ja katalanen problema guztia konpondu ditugula. Ez da, don, bueno, zer utzi beharko diego eurek ere, zeo zer konpontzeko, zeo beste lagu konpontzen bat diego dana, baina, ez da gertzen Bueno, orduan, geur ere idoi Andrea, unor, E, eh, bueno, en, eh, dakizunez, e, eh, kontra eman zen kolpea alderdi sozialistan, ba, bueno, etzuen aurrera egin, porrot egin zuen, eta gaur egun, ba, esantzezen itxulerak suposatu izan du, noa bai diskurtso aldaketa bat, eh? bai nazioari dagokionez, bai eskerrari dago arlo ar askotan, ba, suposatzen du diskurtso berri bat e, uste duzu diskurtso berri horrek mamirik duen, edo, edo mamiarekin lotuta dauen, ala de, dela e, diskurtso aldaketa bat eta ez duela mamirik. Eta mal, mamirik baldin badu eta horrek suposatzen badu nolabait desgielo bat ikusten ari dena, ba, Podemos ekikoetan nolabait ingurak eta bat epe e, e, luzera, zuk uste duzu, Horrek inolako eraginik izan dezakela euskal politikari e, euskal politikan eta izatekotan zein izango litzateke ustez. Hombre, mamia dauka, ez? Pentsa ezazu, eh, Pedro Sánchez irabazi duela oso ondo e, eh, primariak, ez? Hau da, soberan irabazi zuela, eta bere kongresuan eta bere ponentzi politikoan, bueno, han izan eh, genuen e, ez da ez? Ponentzi hori eh, aprobatzeko eta aurrera teratzeko, ba, posizio politiko berriak eta sakonak, Eta, bueno, hau batez ia ato, atera zan, ez? Orduan nik uste dut mamitsuak direla eta eta sakonak. Orduan alde horretatik kan nik uste dut ondo ondo doala. Eta Podemosekin harremanak, ba bueno, begira, lengogunean egon nintzen e, Pedro Derekin hitz egiten eta kontatu zidan, ba azkenengo e, legezbesteko proposamena eta Rajoiren e, agerraldiaren eskaera kontsulta barik egin zutela Podemoseko arduradunek kongresuan, eh, ez? Eta bera oso harrituta geratu zan, ze Pablo Ekin geratu zena da, ba, bueno, elkarrizketak eh, eh, izatera, asko hitz egiten dute, baina ez, ez, da, ez dago komunikaziorik, eh, ba, mo, bueno, proposamen politikoak eh, komunikatzeko, ez? Eta hortan geratu ziren, gretas, mai, mai horretan. Si usa de horretaz. Bai, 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 si hor, bai. E, bera kontatu zidan ez enteratu eta bueno, ba, hori, baina hori da lehenengo momentutik, eh. Orduan, bueno, nik uste dut eh, asko lantzeko dago alderdi bien artean, baina bueno, hortara daukagu eh, legealdi hau. Mm. Bueno, badak ez jarraituko zain dukela, e, e, hor eh, jan, baina amarrak jota dauzkagu, amarrak eta dagoeneko bi minutu, bukatu barra, idu jan hasi besterik ez dugu inkursoa, bai. izan dira, askotan aukera berriz ere itzeiteko, noski? Nahi duzunean. Horren bestean, eskerrik asko, zurekin belaxe naiz, eta albisteak, xabieru zabiaga.